Kaixo, beste ekuazio baten aurrian gaude eta oraindik ez dakigu lehen mailakoa edo bigarren mailakoa izango da amaieran. Hori jakingo dugu agertzen diren eragiketak behin burututa. Kasu honetan, ikusten dugu lehengo pausoa beti esaten dugun moduan, dela agertzen diren biderkaketak burutu. Eta horrela, agertzen diren parentesiak desagertuko dira. Kasu honetan, ikusten dugu, daukagun lehengo biderkaketa, hemen biderkaketa arrunta dela, eta hemen beste bat, bebai arrunta, hau da ez dago biderkadura nabarmenik. Orduan hemen, egin behar duguna da, lehengo hasi biderkatzen, lau hori, bigarren parentesian, lehengo parentesian agertzen diren gai bakoitzarekin. Lau bider bi ekiz, sortzi ekiz, lau bider minus zazpi, minus hogeita sortzi. Orain, biderkatu behar dugu minus iru, iru ekizekin eta gero batekin. Beraz, minus iru bider iru ekiz, minus bederatzi ekiz, eta minus iru bider bat, minus iru. Berdin, bi, hemen ikusten dugu minus bat dagoela parentesi honen aurrian. Beraz, ondoren datozen ikur guztiak aldatuta geratuko dira. Bukatuta behin agertu diren biderkaketak, batuketak eta kenketak egingo dugu gai antzekoen artean. Sortzi ekizken bederatzi ekiz, minus ekiz da, eta minus hogeita sortzi ken iru, ken hogeita hamaika. Berdin, eta bigarren gaian ikusten dugu piken zazpi, minus bost, gehi ekiz. Ekizak atal baten geratzeko, egin beharko duguna da, adibidez nahi badugu eskuineko atalian adibidez ekiz guztiak ikusi, egingo duguna da, hemendik ekiz hori ezabatu. Orduan gehi ekiz ipintzen dugu, baina beste atalian horretarako gehi ekiz ipini behar dugu. Horrela zer geratzen da? Lehenengo atalian geratzen da minus hogeita hamaika, ekizken ekiz elkarrekin ezabatzen direlako, eta bigarren atalian minus bost gehi bi ekiz. Nahi baduguz zenbaki guztiak ezkerreko atalean geratzea, lehengo atalean geratzea, egin behar duguna, da, minus bost hori hemendik desagertarazi. Horretarako gehi bost egiten dugu, eta hemen ere gehi bost. Orain ikusten dugu, ezkerreko atalean, lehengo atalean geratzen dela minus hogeita sei, bigarren atalean bi ekiz bakarrik, eta orain egin beharko gendukena da, ekiz guztiz libre eta askatuta ikusteko, birekin zatitu atalbiak. Honekin, bukatzen dugu, ekiz eskuineko atalian, bigarren atalian geratzen da, eta lehengo atalian minus 13. Hau da, gure soluzioa ekiz berdin minus 13 da.